Vale, ba, nortzea eta, bueno, nortzuk etorri zate, honea? Bai, bueno, ni Manuel Esnal naiz, eta, bueno, langileen elikagai banku solidariedadak, bueno, prekaritate goren dagoen familiak Donosti mailan laguntzeko, mugimendu horriko bidea da, eta estatu mailan ere ematen da. Donostian duela guti hasi ginean, eta, bueno, liburu postu hau da pixka bat, ba, bankua eta finantziatzeko, eta kartelak eta, bueno, familiak eta laguntzeko. Uh-huh, oso ondo. Eta, bueno, ez dakit zuentzat, ze bueno, zate alimentu bankua, baina bueno, liburaren eguna ebai berezi alda zuentzat edo erabiltzen. Bueno, azken finean dutik eguna posto honekin da pixka bat, ba hori, jendeak erabiltzen ez dituen liburuak eta ba hartzen ditugu guk, gero saltze ditugu euro batera edo bira, osea, prezioa oso txikia da. Guk benefizio pixka bat edukitzeko eta horrela jendeak ba liburuak eta berez irakurtzeko edo ez dituen liburuak ezagutzeko. Uh-huh. Ta maila pertsonalean zuze liburu ez irakurtzen orain? Bueno, ba, maia bertxanalean, ba, pixkat marxismoaren inguruan dauden liburuak eta irakurtzen, ba, pixkat kontzentzia moduko bat edukitzeko. Eta zen liburu gomendatuko zenuke? Ba, manifesto komunista, direz. Bale, oso do. Eta, bueno, azkenik, bertara gerturatzeanak, orduan ze topatuko duzuen postuan? Ba, azken finean pixka bat bankoari buruzko informazioa, bueno, jendeak eta berak pertsonalki gomendatzen dituen liburuak, ba, ekartzen ditu. Eta azken finean hori, tratu pertsonal bat, nun azken finean denak laguntzeko prestauden, eta ba hori, behar dutenei eta laguntza emateko, eta gero ez baditazu ba, liburu batzuk ezagutzen edo, ba, ezagutarazteko. Bale, ba, oso ondo.